Nik 4 urtekin joan nintzen orduan banekin pixka bat, baina nire naia zerotik ikasi zuen lan. Beti egin dut nire aitarekin euskaraz. Inoiz ez dugu erderaz egin eta jaio nintzenetik beti euskaraz. Orduan, asko esaten didate euskara ematen duela ruso bezala, oso zaila, eta ez dutela ezer ulertzen. Oso polita izan da jende gehiago ezagutzea eta euskalki desberdinak ere ezagutzea, ez duten ezagutzen. Bakarrik batua, egotea hilabete bat osorik beraiekin jatea, lo egitea, asko gogoratuko dut. Baina ere lehen momentuan nire lagunekin, batzuk gertu, beste batzuk urrun, baina egingo dut aldu dana ikusteko eta. 3 gai zeuden lan egiteko, lan bat presentatzeko, eta egin zenuen eskulana, historikoa, emakume eta kirola, euskalkiak eta utopia. Hartu nuen emakume eta kirola eta egin nuen tekstu bat, Perun familia daukat, hemen familia daukat, baina beti izan dut buruan Perun bukatzea kolegioa, ikastola eta hemen egitea unibertsitatea. Perun ez da oso ezaguna Euskal Herria eta batzuk ez dakite non den, zer den, baina nik saiatzen naiz beti ezagurazten eta pixka bat kontatzen zer den Euskal Herria. Han adibidez Perun ketsua dago, bakarrik klase bat izatea astean ketsuaz, ordu bat, orduan oso gutxi da.